Kultur industriak bultzatzeko eta unibertsitateko ikasleei Gernika-Lumoko kultur errealitatea hurbiltzeko, Gernika-Lumoko kulturretxeak hackathon bat sustatu du Mondragon Unibertsitateko lidergo ekintzaile eta berrikuntzako lehen graduko ikasleentzat. Ekimen honen leburua ikasleek irtenbide berritzaileetan lan egitea izan da, Gernika-Lumoko historiaren ikuspegia modu eraginkor eta sortzailean transmititzeko. Erronka bat ezarri da memoria historikoa artearen eta kulturaren bidez gogoratzeko. 15 nazionalitateko gazteek hartu dute parte. Besteak beste, Euskadi, Mexiko, Italia, India, Hungaria edo Korea. Foru Hiribilduaren memoria historiko, kultural eta artistikoaren transmisioari erantzuna emateko. Martxoaren 26an, Liceo Antzokian behin betiko jardunaldia izan zen. Hautatutako proiektuen ardura duten taldeek euren ideiak aurkezteko aukera izan zuten. 10 minutuko aurkezpen baten bidez. Jokin Garatea kulturako zinegotziaren aurrean eta memoria historikoarekin lotutako tokiko kulturelkarteko kideen aurrean egin zuten ekitaldia. Lehenengo eta behin eskerrik asko, eskerrak gura dut esemon, lehenengo eta behin nire lagunari, bueno, laguna dana zari baina kulturetxeko bialginari azkenien lana ondo eta eitzen daudako Kristina, Artxo eta Urende eta Bestie. Bigarrenez, Gernikako elkarte kulturalari, hemen zauzenari, Gernika gogoratuz, Gernika sarra, Gernika memorian lekuko, eta Busturialdeko institutua, bai Bego Andres, Andreas, Alberto, Maitane, eta nire biardineri Lourdes bebai. Ni petxadotanak esan dut ezela. Bolondrez eta interes askorekin eta proaktibitatearekin lan egiten dozuelako. Eta bebai, Mondragon Unibertsitateari, zer esan, Kaizu eta Oiane, gaur behiz auto dugu Eba eta Ander eta ikasleari. Erakutsi dozuen arreta eta interesagatik Gernika-Lumorekin balanean aritzagatik edo aztagatik. I think I'm going to do it from here. I'm going to be speaking in Basque for the people that don't know. I think that all of the jury knows Basque, right? Okay, perfecto. Bueno, ni entzun gela naiz, bera Tomas Belda, ni bertakoa naiz, Gernikarra naiz, zu Inglaterrakoa. Nire taldean daude dira Estema, Pris eta Laida, Laida bai bertakoa da, Euskal Herrikoa da, Estema Kongokoa eta Pris Kostarrikakoa, eta bueno, egia da, hasi ginela prozesu honekin edo pentsatzen zer egingo genuen Gernikaren inguruan eta zelan sustatu ez da turismoa bertan eta gazteei eta arteari lotuta. Egia da, guretzarreko handi bat izan dela. Hasi ginen gauza batekin pentsatzen, baina bueno, buelta bat emon genion eta niri esaldi bat horretzen burura, ez dakit, ba, familiakoren batek esan zidana edo. Eta izan zen, Gernikak ez dauka alde zarrik, ez dauka inungo satisarrik edo bale bai badagoela Tontellon estatua eta hori bertan ezizela Gernika, baina ez da benetan ez dakigu zelan izan zen Gernika, ez da 37tik eta gerora ba errautzetatik igo berri zabuelako. Can you pass the slide? Eta orduan pentsatzen gindu eta zelan aldugu Gernika izetie lehen zan modukoa edo zelan aldugu erakutsi zer zan lehen, bombardak eta aurretik. Eta orduan pentsa gendun, next slide. Eta orduan pentsa gendun, jo, eta segaitzik izto goiten, urrengora aldo dugu, zer? Eta segaitzik izto goiten, errealitate virtuala edo errealitate areoa gotu bategaz lan eta sortu herri virtual bat, Gernika dana, Gernika izango zana, bombardak eta baino harina. Hau izango zen dana, enfokatuta edukaziora eta ikastolei eta unibertsitateei eta alko zan egin hori bat. Alde batetik errealitate virtualarekin, holako betaurreko edo holako Oculus batzukin, edo bestela tablet batzukin, mobilarekin edo horrelako gozekin ikastolak eta Gernikara etortzeko eskusa batzun moduan, erretik joateko eta begiratzeko eskulturateko bizitza hartzea, Gernikako kaleak nola izango ziren, eta horrelako gauzak.